Kaixo, jarraian ebaluazioari buruzko bideo bat jasoko duzue, non sortu diren baliabide digital ezberdinak aurkezten diren ikaslearen ebaluazio formatiboa egiteko. Horretarako, zuekin pantaila partekatuko dut. Duzen bezala, aurre ezagutzak neurtzeko form bat edo galtegi bat sortu zen, non erantzun kualitatiboak bilatzen ziren, gure ikasleen abia puntua zein zen jakiteko. Behin hori eginda, erronka aurkezpen bat egin ostean, ikasleei beraiei ere errubrika batzuk planteatzen zaizkie. Zeintzuk dira errubrika hauek? Hemen ikus daiteken bezala, ahozko aurkezpenari dagokion errubrika bat, autoetako ebaluazioari dagokion beste errubrika bat, banakako lanare buruzko bat, txosten idatziaren inguruko bat, gero nota guztiak hemen sartuko liratezke, eta zeharkako gaitasunak neurtzeko beste errubrika bat. Hortaz, goazen pixkanaka hauek ikustera. Hemengo honetan gaitasun teknikoak neurtuko genituzke, non ikaskuntza ezberdinak jasotzen diren, beraien ebaluazio irizpideekin batera. Hauek modulo bati atxikita daude. Hortaz, lanean eskuratu beharreko gaitasun teknikoak modu honetara ebaluatuak izango dira. Hortaz gain, txostena bera ere ebaluatuko da, edukiaren oinarri teorikoaren inguruan, lanaren kohesioaren inguruan, egindako ekarpenak, idazkera, ortografia eta txukuntasuna ere aintzat harturik. Honetaz gain, aipatu bezala, banakako lanak ere izango ditu, kasu honetan, bideo baten ekoizpena. Diseinua, soinuaren kalitatea, irudiaren kalitatea, espazioaren erabilera, grabazioari dagokion itemak izango dituzke, aurreko bideoan ikusi dela, baina ere sormena, originaltasuna eta erakargarritasuna, eta gaiarekiko duten lotura. Honetaz gain, zeharkako konpetentziak ere baditugu. Non 3 espazio nagusitan banatzen diren. Pertsona elkarlanekoak, komunikaziokoak eta gaitasun digitalari dagokionak. Hauek ere aurreko bideoan ikusiak izan zirenak. Ikus daiteken bezala, zeharkako konpetentzia hauek erronka ebaluatzen dira. Horrela, ikaslearen bilakaera ikus dezakegun. Bai guk, bai ikasleak beraiek ere. Azkenik, ahozko aurkezpenak ebaluatzeko errubrika izango genuke. Non erronka guztietan egiten diren aurkezpenak ebaluatzen diren. Horrela, ikasleek ere beraien bilakaera ikus dezakete eta guk ere ikasleen lana ikus dezakegu. Zergatik egiten ditugun estelbidezko errubrika hauek? Horrela, irakasle bakoitzak bere nota sartu ditzake eta bataz bestekoak atera eta loturak egiteko erraztasun handia izango genukelako ondoren nota guztiak estel konkretu batean sortzeko. Lehen aipatu dugun estel honetan. Gero, hemendikan proportzionalki aterako litzateke kurtsoko erronkaren pisuaren arabera erronka horretan lortutako nota hori.